Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. No me digan más. 2003an, George Bush orduko Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak Kubarako turismoaren kontrako kanpaina aldarkorra abiatu zuen. Garai hartan herrialderako diru sarrera likidoen iturri urrietako bat zena itzinaian. Egun urtean, 115 hasten delarik, turismoa azkarren hasten ari den sektorea da Irlan, eta inbertzio atzerritarren proiektuetarako eragile nagusiena. Argi dago, Kubako turismoaren kontrako kanpainek porrot egiten dutela. Hala ere, nazioarteko edabide batzuek ez dute galdutzat eman gurutza da hau, eta oraindik dabiltza aleginetan Irlako turismoaren irudia kaltetzeko. Gertakari jakin batzuen gainean, erreportaje zabalak egin dira. Gertakariok, Mexikon edo Kolombian esaterako jasoko balira, ordea, ez lirateke albiste izango. Adibide asko daude. Lapurtutako tabakoa erosi zuten turista espainiar batzuei egindako iruzurra. Bizitari kanadar batek pairatutako janari intoxikazio arina. Habanako aireportuan zertoak jarrita izatea galdatu zioten turista brasildar baten kesak. Edo bi turista ingelesen eskontza hondatu zuen Irlako hotel batean gertatutako ezbehar txikia. Orain egun batzuk, El País egunkari espainiar nagusiak Kubako sexu turismoaren inguruko iritzi artikulu bat argitaratu zuen. Oso bitzia da, Kuba ez dagoelako munduko sexu turismoaren helmugen zerrendan. Espainia ordea bai, estatu osoan 1500 prostituzio klub baino gehiago dituela. Alabaina, prentza espainiarrak tematuta jarraitzen du Kubako sexu turismoaren gaineko edukiak argitaratzen. Are gehiago, ustezko haur sexu turismoa ere aipatzen dute komunikabideek, naiz eta Irla ez egon UNICEFek orain gutxi argitaratutako arazo honi buruzko mapan. Dokumentu horren arabera, Mexiko, Brasil, Kolombia eta Peru dira Latinoamerikako helmuga nagusiak. Kubarako turismo estatu batuarrak blokeatuta jarraitzen badu ere, azken urtean 174 hasi da Ameriketako Estatu Batuetako bizitarien kopurua. Obama presidente ohiak baimendutako bidaia lizentzia berezi batzuei esker. Edabide batzuk, duela zenbait hilabete, turista boom horretaz baliatu ziren mezu katastrofistak bidaltzeko, Kubako hotelak kolapsatu egingo direla esanez. Hile batzuk igarota, ordea, edabide berberen mezua aldatu eginda, eta orain kontrakoa diote. Orain, badirudi eskaera esa dela eta Ameriketako Estatu Batuetako aire konpainiek bertan behera utzi behar izan dituztela Irlarako airebideak. Bi informazio horiek ez dute bat egiten, inondik inora. Nola liteke eskaera esa izatea bidaiarien kopurua 174 hasi bada? Azalpena erraza da. Une berezi honetan, sektoreko enpresa lehiakideek merkatua erregulatzen ari dira, eta oraindik ez dago argi zein geratuko diren eta zein ez. Azken batean, turismoa ondoratza izan da beti kubatar iraultzaren etzaien ametxetako bat. Hala ere, behin eta berriro egiten dute talka herrialdeko errealitatearekin. Izan ere, inguruko beste herrialde batzuek ez bezala, ingurune seguru eta abegikorra eskaintzen baitio nazioarteko turismoari, biztanleria jantzi, istun eta informatuarekin batera. Eta abantaila hori, edozein prentza kanpaina baino indartsuagoa da.